Ekain artelanak Donostiako Alde Zaharreko Inigo kaleko 4. zenbakian dago. Galeria komertzial bat da, Euskal Herriko eta bereziki Gipuzkoako artisten kuadroak, eskultura, pintura, argazkiak eta abar saltzen dituena. Duela 13 urte, Juan Cruz Ontzurruntzagak zabaldu zuen Ekain galeria. Bere intentzioa edo galerian intentzioa beti izan da, hemengo egileek bai hemengo jendearentzako eta kanpoko jendearentzako ezaguna egitea. Bi zati edo ardatz bereizten dira Ekain arte galerian. Galerian daukagu areto bat, erakusketak hilabete terdiro edo 2 hilabetero aldatzen direla, eta gero dago orain aurkitzen geran lekua da galeriko fondoa, fondo de galeria izaten dela. Galeriako fondoari dagokionez, esan bezala, euskal artisten lanak daude salgai. Gehien bat kuadroak, baina badira autore bitxiak eta baita argazkiak ere. Asko lan egiten dugu Koldobika Jauregiren lanarekin, berak gehien bat eskultura egiten du, gero Jose Luis Zumeta eta Juan Luis Goenaga beraien pintura ere beti daukagu hemen, eta gero daude ere beste egile batzuk, Vicente Amezaidala, Miguel Ángel Álvarez, Cristina Iglesiasen obra grafikoa ere badugu, eta, urtaldekoak ere bai, Grazenea, Tapia, Arozena eta Bizkarrondoren lanak ere badaude ikusgai, gero Carlos Sanzen obra, Amable Arias ere bai, Txopitearen obra ere badaukagu hemendikan, paperean, egindako obra. Eta gero ere bai daude, hemen ditugun karpetetan etortzen diren egileak guri gustokoak edo iruditzen zaizkigunak hemen enkajatzen dutenak ere bai dago obra ikusteko, igual izatea daukate gaztetxoagoak. Hilabetean edo 2 hilabetean behin euskal artista desberdin baten lanak ipintzen dituzte herritarren eskura. Oraingoan, Txiki Agirre Garate Keixeta Zumaiarraren azken hilabetetako lanak daude erakusgai. Pintura lanak, arekin izan gara, bere lanaz eta ibilbideaz berbetan. Nire kasuan beti danikan izan du zaletasuna gaztetan dikan. Baina esan behar dut, epe labur batean margotzen aritu nintzen arren, azera baten eta serioko hartu nuen zeramika mundua. Eibarko Unibertsitate Laboralean, zeramikan hasi nintzen, eta bertan irakasle bezala gelditu nintzen urteetan. Eta gerora, berriro, 20 piko urterekin berriro hartzen dut pintura, nire disiplina garrantzitsuena bezala. Zeramikatik pinturarako aldaketa hori zerbait naturala izan zen Keixetaren kasuan. Zeramika munduan, zan dezaket lan bat hasi eta bukatu bitarte hortan prozeso luzea izaten da, energia pila bakartzen da eta askotan lan hori bero hori ere erdibidean gelditzen da bukatu gabe. Pinturak ematen hauena da freskura, askartasun hori. Zerbait planteatu eta bukatu bitartean denbora gutxi guten da, orduan freskura hori ematen hau. Eta hori da maite dudana. Pinturaz gain, eskultura ere lantzen du Zumaiarrak. Gaur egun erabiltzen dut, fundita egiten dut brontzean edo beste poliesterakin eta egin ditut, halako eskultura batzuek, eta bai jarraitzen dut. Nire ustez lotura handia dute, bai eskulturak eta bai pintura beti dute lotura. Nik ikusten dut nire pinturetan eskultura ikusten dela, batzuetan edo zeramikaren eragina badagoela, eta eskultura izan dudanean, erabiltzen dudan koloreagaitik da, pinturaren eraginare baduela. Bere lanean inguruko artisten influentziak nabari dira. Lucio Muñoz, Zumeta, Goenaga, Ruiz Balerdi eta Gaur taldekoenak bereziki. Batez ere inguruan ditudanearen influentziak ditut. Goratzen naiz gaztetan dikan edo umetatikan Arantzazura joaten nintzenean, nire gurasoekin, komentatu izan dut inoiz. Asko gustatzen zitzaidan Lucio Muñozen pareta nagusia dagoena, ez? Eta bertan Jorge Oteizare genuen, eta han ezagutzen, umeak nintzela ezagutzen nituen bai Lucio Muñoz eta Jorge Oteiza. Eta geroztikan, jarraitzen dut inguruak
ingurukoak uste dut eragin gehiago dutela kanpotarrek baino. Eta, bueno, gaur taldeak eta Euskal Herriko gaur taldeak eta eragina guztiak izan dutela niregan. Askotan gertatzen zait egin eta gero, eta igual kanpotikan esaten haute, honek alakoekin zerikusia dauka. Ni neuk ere nahi eta nahi ez izan beraiekin zerikusirik euki, ohartzen naiz agian badagoela, inkontzienteki esaten da. Izan ere, txiki-txikitatik izan du keixetak artearekiko lilura. Ni denbora gehiena horretaz duten duen, bai Arantzazu bat bezalako eleiza moderno baten edo klasiko baten santuei begira, jaramonik egiten apaitzak zaten zuen ari, ez umetan. Eta, bueno, anekdota bezala nik 14 urte nituela, nire izate somaiako naiz, 14 urte nituela, igande goizetan hau zenuen trena, eta Donostira museo, Santelmo museo datotzen nintzen. Nire biziotako bat, eta nire inguruko lagunak noski ez zuten bertzezioz nola aitea zuen hori. Eta nik ala egiten hori igande goizetan. Abstrakzioa da keixetaren jatorrizko estiloa. Orain baina nolabait figuratiborako pausua ematen ari da, aldaketa kontzientea, artista baten bilakaeran beharrezko ikusten duen aldaketa. Figuratiborako aldaketa hori argi gelditzen da Ekain Artelanak galerian ikusgai ipini duen erakusketan. Bai, betidanik abstrakto munduan murgildu izan naiz. Kasu honetan eta daukagu berezitasun hori, erakusketa honetan aldaketa bat dagoela, aldaketa prozeso baten dagoela. Orduan montatu ere ala indut, azera baten nire lan bezala rekonozitzen dienak, azken urtetakoak eta baduten ere sello propioa, agintzen du koloreak eta orbanak eta paper gainean, eta betidanikan paisajea da, naiz eta abstraktuak izan, paisajean eragintasuna edo dauka nire inguruko paisajeana. Eta pizkanaka marrazkiai protagonismoa ematen hasi naiz. Marra batzuen bitartez, marrazkia sortzen hasi naiz. Eta koloreak hasi da galtzen bere protagonismo hori. Zuria gehiago agertzen da, marrazkiak agertzen du protagonismoa, eta horraz agertzen dira ja figurak, personaiak eta agertzen dira. Horren abstraktotikan pizkanaka figuratiboara momentu honetan ari naiz batetzen. Beti ari gara aldaketa baten beharrean aurrera egiteko. Horren kasu honetan erabiltzen ari naiz obra figuratiboa. Bukaeran agian figuratiboena bere izango litzateke eta jende guztiak ikusten du, naiz eta ez izan izen bururikan identifikatzen du Gernikarekin. Horren nola baiteko omenaldia da. Gaur egun ere ez gabiltza gerra mailan da oso ongita, orduan da. Ez gaurkotasuna badaukala gaiak ere. Naiz eta maite izan bestelako artista asko, eta ikasi izan dudan beraien gaitikan, nire gana beti izan da esperimentala. Nire estudioan eta bakarka ikasi, materialak berak eman hau, ibilbide konkreto bat, hori probatu eta investigatzen dudan bitarte hortan ere sortzen dira elemento berriak eta konstanteak dira, aldaketa konstanteak dira. Gustatzen zait lanak askar egitea, albaldin bada sesiokoak. Orduan, azera izaten da idazleak egiten duen bezala, paper txuriai o folio txuriai begira, edo bertsolariak egiten duen bezala, hitz bat azerakoa, eta haren ondorioz ateratzen dira bestean. Nire kasuan, mantxa bat edo orbana bat nahiko izaten da, eta hor sortzen da komunikazioa materiala eta nire artekoa, eta orduan aginduak izaten dira. Zentratuta batzuk izaten duten inspirazioa edo, zentratuta eta estudian gustora zaudenean, materialak edo lienzak berak eskatzen dizu, aginduak sortu egiten dira. Erderazko fluidu egiten dute. Obrak guztiz abstraktua dira, baina egin eta gero eta neure denbora hartzen dudanean ikusteko eta baloratzeko
nire inguruan, segitan hartzen naiz nire ingurua, naiz nolabait, behin da berriro margotzen. Inguru berezian bizi naiz, Zumaiako kosta inguru hortan, orduan. Eta ezagutzen ez nautenak ere, nun bizi naizen ez dakitenak ere esaten du. Zumai inguruan biziko zea eta bai, alokaz ez duzea.